Aspazen euskaraz, noiz eta nola? Egunon, zerbait behar duzu, esan. Lehen hitza euskaraz. Kaixo, datorren asteko ordutegiari buruz galdetu nahiko nizuke. Noski, esan. Erabiltzaileak euskaraz egin nahi badu, euskaraz egingo dugu. Kaixo, ordutegiari buruzko galdera bat egin nahiko nizuke. Kaixo. Claro, yo no hablo euskera, pero puedes seguir en euskera. Puedo entenderte perfectamente. ¿Qué querías saber? Erabiltzaileak euskaraz egin nahi badu, naiz eta nik erdaraz egin, erabiltzaileari euskaraz egin dezakeela jakinaraziko diogu. Erabiltzailearen fitxan honek nahiago duen hizkuntza jasota baldin badugu, hizkuntza horretan egingo diogu. Gaur, abenduak 3, euskararen nazioarteko eguna da. Eta zuk, zer gehiago egingo duzu euskaraz?